itxasontzian, hor itxaso zabalean galduta ez, baina han zenbiltzala, pentsatzen dut lehorrean zeuden lagunak eta falta motako zenituela, ez da? Bai, bakizu ze sentitu duten, eta han jende oso ona, eta jatorra topatu dut. Baina eraberean baita pentsatu ez, jo, ze zorte handiko pertsona naizen, ze kalidadeko lagunak ditut, eta gainez agarrik kantia dene bai. Ez dakit agian asko moitu izan naizelako bizitzatik eta, baina oso oso lagun onak ditut. Eta hoxe pentsatu nun, gaina, kuriosa da zuk hori galdetzea, ez? Zean neola, esan nun, wau, zenbat maitasun dauketen nire bizitzan, ez? Nire inguruan. Asko dira, asko dira, eta kalitate handikoak, zuk esan duzu. Dai. Kalitate horren lagintxo bat ikustera guaz. Pertsona onak. Ba, esan nahi dizut emakume ausarta eta indartsua zarela, beti izan zarela zure bizitzako alor guztietan, eta horren adierazle da gaine Armionen eman dituzun egunak, eman berri dituzun egunak, mastara igota, bideoak grabatzen eta guzti, eta, bueno, ba asko maite zaitu dela, muxu erraldoi bat. Maitena es una leona, Maitena es seguridad, Maitena es corazón. Maitena es un montón de cosas que da gusto tener cerca. Maitena es un amor de persona. Besarkada bero-bero bat Madriletik, badakizu udaran Donostin egongo naizela, eta zurekin elkartzeko gogo handiak dauzkat. Muso handi bat gure gaixako lagun guztientzat, eta zuretzat... Jendiak zu kanpotik ikuste zaitu hor kamara aurrian, zure edertasun hori, baina nik suerte asko dakatzu barrutik ezautu zaitu delako, eta are politxaua zea barrutik, zea jatorra, alaixa, sentibera, bihotzonekua eta niretzako zoragarrixa zea. Hemendik eskerrik asko bihotzez, nire laguna izatearen, eta asko, asko, asko maitxe zaitu. Mua! Ean ez gelditzen gean, arrotza frikitsu batzu jateko! Ze polita Maitena! Ze mala honituzun! Nahi ezuk lindez bat? Ba, guk ez dugu. Bai, hartuko eto. Alkitrana izango da, kaso. Aizue, hau abixatu egitea waterproof jartzeko. Zene zu politak, eh? Jo, ba, eske, jende hori dauken dira ingurun. Hauk dien, lagunek, hauk dien, Jesus, eskerrik asko. Bai, gutxia horrekin ere. Hemen egon naiz, bale? Ez pentsa, binazten naizene, nipal beharko dut. Handi bideo gehiago bali ma daude hemen egon naiz, hola. Bada ez bada gorde hori erreserban. Gustora gitarra. Gusto horari zara? Ni oso guztua, nao. Egia da, lehen, oso guztua. Geratu zaigula hor, Naiara Gagorekin egin dugun jolas horren ostean, zalantzatxo bat, ezta? Zuk asmatu duzun hitz hori, ondo idazi duzuna, zen Roncola. Roncola. Eta esan dizut, zer dela eta Roncola, eta esan duzu, ba, edari bat, eta bai. Edari bat dalako, bai, bai. Bida, daukete grupo bat WhatsAppen, izena dola Roncola Ladies. Toma! Eta hori da... Ari garaia, pizanaka, eh? Ari garaia, pizanaten! Ja, ahi animatu naiz. Eta badaitut bi lagun oso oso on, sorginen laratzen eurekin lan inuna, bata da Itzi Bergarmendia, zaket ez dautzen dezuen, oso neska ona, maja... Ez da etorri horreik. Txiki, baina oso ondie da. Ba, txiki da. Bat berroita mazaz bi urte neurtzela, zera ondie ez da. Bere espiritu oso ondie da. Bai, bata hori da Itzi Bergarmendia, eta ez da Miriam Miranda. Ba, eurekin lan inun sorginen laratzen, ordutik lagun minekin ginen, eta zeiten genuen, ba, Roncolatxo bat hartzen genuen zuzeneko oratea baino lehen. Ah, gaur egun... Tragosas! Bueno, txika, pikin bat, eh? Bat iruen arte? Bat iruen arte. Bueno, hori da, eta hau txoa. Bai, xoabe, xoabe. Eta orduan ordutik gelditxu gara Roncola Ladies bezala, eta noiz benka gelditzen gara, ba hori, ba, bueno, ba... Roncolak hartzeko. Irukote polita. Bai. Oso dinamikoa. Bai, eta esan barizu gauza gainea, ze bere garaien zer dan matxismoa, ez? Jende guztik galdetzen zidun, jode, baina zuen arten ze gaizki amango zeate, ez? Emakumek euren arten. Eta esan barra doket emendik, eta garbi gara dadila, bai, Itzi Bergarekin da, Miriamekin, eta baita oain artelan indeten emakume guztikin, oso ondo ematen gehala. Toma! Hombre, nahikoa deula, ja! Lagun egela urerte. Zora garri. Bai, gaina, galdetzen dute normalean okarrago. Ez dute esaten, haiekin gaizki amango zeate. Esaten dute. Baita, honekin zen muz. Bai, kon esaten, eta esan barra, jende jatorru gari daula, eta emakume potente eta majasko daula. Beraz, Itzi Bergarekin primeran? Bai, bai. Oso oso. Miriamekin ere bai. Miriamekin ere bai. Seguro? Bai, seguro. Datorrela, Miriam Miranda! Miriam!
Patxi Itxoientzako gaixo. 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 Zure urrengo abenturako, ekarri izut, porzi akaso. Bai, ba ez, bada. Eta hori, aitziber falta denik, zurine, zuk egin ezakezu aitziber garmendiarena. Oin, bale, hemen. Eta horri, jopa gaude, ja, dana, jasta, dana gaude. Gabon, Miriam. Gabon, ezkerrik asko, gonbidatzen gati. Zuri, honet horri izan gati. Zue zarete orduan? Roncola Ladies, esan zuen. Roncola Ladies. Irukotea. Gaztek, gaztek. Historia, telebistako grabaketatik. Bai. Edo grabaketetatik dator orduan. 2004. Bai. 2004, amala urte. Amala urte, bai, bai, asko urte, asko. Ez du ematen. Bai, ez du ematen. Ez du ematen, baina amala urte. Bai. Hasi zineten, saioak grabatu aurretik. Bai. Iruan artean. Bai. Coca-Cola eta ron pitintxo bat naztuta. Bueno, erdibana, oza. Roncola bat, aitziber. Aitziber oso gaztea zan. Bai, oso gaztea zine. Etzun, etzun. Aitziberek etzekan edateik eateko, igual. Bai, bazeuken, bazeuken. Ordu gutxiago ematen genio. Emerezi urte zizkaz. Bera pixka gutxiago. Bai, pikima gutxiago, ez zelan dutxuta. Uia, pues bueno, bezik pikima gehiago. Bai, bagenekan jan. Ideia hori, noski, iruok hartzen zenuten hor parte, baina roncola edatearena baten ideia izango zen. Amarana. Nerea, bai. Amarena. Amatxozan, Miriam. Bueno, zure ama, netzako da nerea izpa. Bai, gure amatxo. Ez que zarrena ni nintzen eta naiz, klaro. Eta, klaro. Eta, bueno, ba nere ideia izan zan pixka, ba, motibatzeko. Alabak ondo besteko. Klaro, ez que denatatik erakutsi behar da. Osa, gauzonak txarrak dena bere tamainan. Dena bere tamainan. Gondola, ladies. Irukua hemen batuta gure kaxan. Ikusiko ditugu, garai hartako irudi bat. Ai, bai, bai. Eitan. Rokala, ladies. Bai, bai, bai. Otxortekia bezala data. Bueno, erotikoa polizia patzegatik, itza, bino letrak, itzak, nazkagarrik dituzko. Bueno, gaur aurkeztu dira, bos zerrenda berri hauteskundetarako. Bai? Baten denak ilegalizatu ditu. Dobeltzik, oze, oze. Bueno, bai. Ardoa eskaintzen, maiten asalinaz, zezu dolosetan ekan eri lekuak entzeko asmotan, edo? Simurrak baditu, bueno, asko ez, baina zerroi bai, bueno, ez dakit, zerroi bai, zeren imakilatu dut argazkirako, eh? Bueno, baina zu nostera, presenten zein, zein, zein! Zeu, que no veo no! Zein, zein! Zeona! Ze pesta, eh? Izugarria, izugarria. Ze platora sartu horretik elkarrekin egoten zineten, baina bertan, elkarrekin... Bai, baino, bueno, elkarrekin zenituzen, personajea... Incluso Miramonera etorri baino, eren, porque ni jasotzen ikun kotxen. Beha zantaxista. Osa, ni jasotzen ikun kotxen, etortzen ninen, baino, bai, oso ondo. Lanera etorri elkarrekin. Elkarrekin. Supernena esela. Bai. Egia da, supernena arritzen ginen. Talde bat falta zaigun egitea, igual, musika talde bat, edo, bai. Bai, hoxe behar de hoia. Hortun etzegon WhatsAppeko talde, pena. Etzegon, etzegon talde, erik gugin... Hortun, merito gehiago dauke. Bai. Ze WhatsApp ez oso rexea da, ez, mantentzea relazioak, baino, etze honen. WhatsApp talde horretan, bidaliko diozue mezutxo bat, aitzi bera garmendiari. Zer, zorrine, primeran ari da. Nezela nik esango jo, gero. Esa jozu, favorez. Esa jozu, mesez. Guk asko makedegu eta... Eta bernoiz telkartzen gehan. Baina, jakintza zuela, justu, honea sartu baino leheno, aitzi berrekin topatu nahi. Bai, eta bialdu diogu justu. Bideo bat behi esan, aste azkenen bazkaltzeko gelditxu behar deu. Horretik, arrituta gelditxu nahi, ikusetan esartzen zizan. Aste azkenean, esai duzue, gure kasera etortzeko. Esango jo guaitzi berri. Undiala da, undiala da, undiala da emakume hori. Zora garria. Roncola, Lady, txalo bero. Etxean, argi gara da dira, roncola bestea beste, lan egitea eta primeran pasatzea ere badela. Bada, bada. Bada, bada. Maitena Salinas. Bueno. Ezkerrik asko, benetan. Plazerra izan da. Ai! Zuga urgurean izatea. Zorra! Miriam Miranda! Bai, bueno, eskerrik asko. Roncola, lehintzeko sortzaia. Aprobetxu, aprobetxu, aprobetxu. Kontzutan zaten den bezala, aprobetxu. Begira, gauza da ingo, hainbesteko indarra daukazue, agurtu zuek. Bai! Roncola, lehintz. Bale, zenba segundu ditugu. Bat, segundu bat. Bale, txoin. Eugeni, Maitia,
Maite zaitut, lagun bat hor daota. Bueno, eta zer esan? Ba... Nahi bai gaituzu ikusi. Ikusi? Ba, tabernan maten izango gara. Tabernan maten izango gara. Aste azkenean gelditu gara. Aste azkenean gelditu gara. Auskalo, igual bukatzen dugu dantzan. Hau izan da gure kaxa, eskerrik asko urren arte. Bai, hau izan da gure kaxa, eskerrik asko urren arte, maitenarekin, zurinerekin, urrena etorriko da. Eta ez galdu, ze urrengo gunean, seguro, norbait interesgarria ekarriko dugu. Bankola, ladies! Bankola!